Eta orain iruditzen bazaizue, musika talde bat agurtu behar dugu. Musika talde berri xamarra da guretzat, orain hasi direlako ezagun izaten, eta aurki gainera disko aterako dutelako, eta ez edozein musika etxerekin. Warner etxearekin atera behar dute, Oihartzun hauek euren diskoa. Jaun Andreok, ikusentzule guztiok, baita gure publikoko lagunok ere. Airean, Jon Berkout! Arratsalde guztioi, Jon Berkout. Berdin, Zer zabete, ondo? Oso ondo. Jon Berkout, Oihartzunarrak zarete guztiok. Hala, bai, bueno, bea izan ezi Mikel Alonso izan ezi Donostikoa dela bea, baina... Tira, bat, Ja, beti izaten da ale beltz bat, ez? Edozein plateretan. Juan Berkout esatu duzu zuek Oihartzunen, eta hortik sortu da zuen izena, Jon Berkout, inglestu egin duzue. Bai, indugu hitzjoku moduko batez, modu batea azaltzeko gure musika iturri anglosajoiak edo atzerritarrak ez, eta Liberian bazuk esatentzun bezala gure Oihartzungo hizkeran sustraioiek nabaitu ze bai ez. Eta inglesez abesten duzue? Bai, oaingoz bai. Egia esan, oain arte grabatu dugun epian 3 kantu daudela bertan inglesez abestu dugu, eta urriak 22an kaleratuko dugu disko berri bat. Eta orte bai abesti guziak inglesez ja, baina aurrera behirare bai gustatuko litzaiguke euskeraz deitia abestiak eta ingo ditugu. Mutil hau, ekain da, segulako ahotsa du, EITB irratian ere entzuna izango duzu hemen jagoiagotan, eta talde honetan zuek aspalditik ari zarete, ze orain bat-batean agertu zarete, disko honekin, Biarritzen Big Festivalen izan zineten, Donostian Musika Parkean, aurtengo udan, batean eta bestean ibili zarete, eta orain Warner etxearekin diskoak kaleratu behar duzue, eta hori gaur egun bizi dugun egoerarekin eta ez da bat erraza. Alegia, nondik nora sortu zarete? Bueno, bai, egia esan suerte asko ikugu, ez? Baina, guk ea azkenian lagun talde bat betidanikan ezagutzen geanak, ez? Eta, daramatzagu ja gutxi gora bera 10 bat urte musika elkarrekin iten, beste proiektu batzukin, beste estilo batzutan, eta esan daiteke Jon Berkout sortu zela, orain dela 5 urte inguru gutxi gora bera, erabaki genuen beste musika mota bat itia, gure gusto berriak edo plaza gainean jartzen ez, edo plazaratzeko. Eta Warnerren asuntua atea zen zerretikan bezala, grabatu genuen gure lana esan dizuten bezala Aritzarrekin Usurbilko Igain estudiotan. Eta handikan atea zen aukera hoi, beak ezagutzen zutela Ruben Caballero gure produktoriak ezagutzen zitula bertako jendia, eta eskaini zioten, erakutsi ziguten gure musika, gustatu zitzaien, egin ziguten eskaintza, eta aurrea, oingoz gustoa, izaizkigu kontzertu dexente atetzen, eta hola gabiltza. Tira, Jon Berkout taldea aurrean 22an aterako dute diskoa, Warner etxearekin, eta orain eskainiko diguzuen kanta, denok entzun ezagun, eta ikusi ezagun ze tipotako musika egiten duen talde honek, The Path izango da, ez? Izango du bai. The Path? The Path, bidea edo. Bidea edo... Bai, holako bat, bai. Azkenean gure bideari hasiera eman dion abestia dare bai, ez? Eta, zuzenean eta inolako misteriorik eta tramparik gabe entzungo dugu Jon Berkout taldea airean saio honetan, zuzenean. Looking for new places, dreaming, trying to see what I found on the way. I was ready to go, you were lying on the ground. Tell me how could it be now I'm trying before.
Sometimes we rise and touch the sky. I was ready to go. You were lying on the ground. Tell me how could it be? No one tried it before. Time we have spent without it all. I just write our memories. It's all you have when the rest is gone.